Hasteko, baina gaur egun dizkizue, zergatik hasita, Mikel Izagirre, Artasunako Kooperatibako presidente bakarra da, ondoren Jakoba Rekondo, Zaharra Unibertsitatearen Euskal Gizarako gaur egun, gaur izendapen bat aurkeztera gatoz, marka bat aurkeztera gatoz, usurbil, Sagarraren bihotza, Sagardoaren kultura. Irudiare Sagarrarena du. Eta, marka honen izena aukeratzen ikusten tentondiz irudiara zer esan iban idazteko. Usurbilak hartzen da, Sagarra eta Sagardoa, iruditzen zaigulako hiruak, usurbil, Sagarra eta Sagardoa, elkarri lotuta dauden kontzeptuak dira. Guk hala jaso dugu, gure aurrekoek kalera gutxi dute, Sagarra eta Sagardoa gure ondare direla, eta nik uste guk jasotakoa gaur egun ere hori lantzen eta hori lanbitzen gara dugu bezala. Beraz, okera hori gara esan daitekela, usurbilek Sagarra eta Sagardoa herri ondarea dira. Eta gainera hori adierazten dela arlo askotan. Nabarmen ikusten da, gure historian, gure paisaian, sorrazten eta hori zauditik guretik. Baita ere, Sagardo egiten eta esango duke gainera kultura edo eredu argazki eredu batetik areago jarduera da horreginean Sagarrak eta Sagardoan usurbilen adierazten dutela. Jarduera gainera, badukana adar importante bat da jarduera ekonomikoa. Gaur egunean, usurbilen Sagarraren eta Sagardoaren inguruan jarduera ekonomiko potente bat dago. Esango dute gure herriko jarduera nagusietako bat da. Gaur egunean 6 Sagardotegiak ditzan badaude herri, ondo seguritako Sagardotegiak, eta horren inguruan, urtean zehar, ez bakarrik kontzeptu historiko bat buruz edo gure herri ondare geldo bat buruz, ezik eta ekimenen ari den sektore bat buruz edo hori nahitzeko. Eta hori, adierazten da baita ere, herrien antolatzen dira gauzetan. Edo datigu, usurbilen Sagarraren egunak zer nolako oihartzuna duen. Usurbilen ez eztik, usurbilik kanpo ere bai. Aitzindari izango behar segur asko Sagardo egunetan, eta honetan hasi aldizen dira dagoeneko, eta nik esango dute aitzindari, eta gainera segur asko izango da Sagardo egunik soldatuetako bat. Hori bat zen bai. Baina horretaz aparte, Sagardo eguna izango da izatea zaparte, herriak beste bat egitan desente egiten dira Sagarraren eta Sagardoaren kulturaren egutu bat. Eta ez zen ere, guztiotan duen beste ekimen bat, Sagazteak horretan, hori askira egitena da, eta horrek esan nahi du, ez dela bakarrik egitean zehar egun bateko kontua, baizik eta egitarra hori, Sagarrari eta Sagardoari vinkulatutako egitarra hori urtean zeharreko dutegia ere hartzen ari da, ezta. Eta ikusten dengulako, hain zuzen ere, hor badirela ekitaldi sorte batzuk, ekintza sorte batzuk, errekaldekin lotura dutenak, iruditzen zaigu oso beharrezkoa dela ekintza horiek nolabait bateratzea edo koordinatzea. Hori nolabait joskera sendo bat ematea. Zergatik, batetik, ondo antolatu ezkero, ondo egituratu ezkero, horrek kanpora begira oihartzun eta indar berezia dugulako. Baina bestetik, baita ere, herri barruan begira, hemen gauden eragile, Sagardotik eta batek, elkarlan edo lankidetza borondate horrekin, iruditzen zaigulako gauzak sortzeari begirare, gauzak ernaltzeari begirare, bestelako
Orduan, denbora bueltatuz, marka honek duen asmoa da nolabait lankidetza aukera horiek indartzea. Tresna bada, iruditzen zaigu tresna interesgarria dela, herrian bertan sagarraren eta sagarraren inguruan egiten diren lanak bateratzeko eta horren inguruan mugitzen den jendea elkarlanean hartzeko. Horrek uste dugu onurak ekarriko diela bai sagarraren inguruko jendeari eta orobat herri osoari. Eta esan da, aurtengo egitarako ere aurkeztu nahi genuke, eta horretarako jarduak azalduko dugu zer dago pentsatuta aurtengo urtean egiteko, egindakoaz gain, eta besterik gabe egiteko da. Lehenengo eskerrik asko etorri guztiei, eta saioak izan dut bezala, gure ustez urrats garrantzitsu bat ematea goaz Zurbilen sagarra eta sagardoen inguruan, eta horretarako aurten egitarau berezi bat osatu da, lehendik egiten diren ekintzan inguru, baina baita ere pixka bat ikusteko etorkizunerako ze asmo dauden eta ze aukera daude, horren ingurun baita ere bere ekarpenak egiten ahal izateko. Xaberrek izan du nahi lotuta, baita ere aipatuko dituzkenik bi gauza oso importante ustez Zurbilen egiten dianak aspaldiko urtetan, eta bat da Alkartasuna Baserritarren Kooperatibak antolatzen du formakuntza ikastaro urte guztiko ikastaro bat, nik uste ja garrantzitsua da, Euskararen egitetan makarra da, beste urtetan. Bertan irakasle dianak baita ere, sagardoan mundun eta sagararen mundun ez dira edozein, eta urtez urte hor mantentzen da, eta aurtengo azkeneko ekitaldia horren bat izango da, eta horrekin hasten da aurtengo udazkeneako antolatu dugun ekitaldi sorta. Eta bestetik beste ekitaldi bat ustez baita ere garrantzitsua da, eta da Santo Tomas Egunean ingurun, Nagoa Kultura Elkarteak antolatzen duen hortan, barrunan lehiaketakin batean antolatzen duen herriko etxetako sagarduen lehiaketa. Hau da, nire ustez horrek osatzen du bai Sagastiak horretan ekitaldi sorta, baina baita ere sagardua. Urte guztin ekitaldi pila dago, horri gehitu gerko genioke, baina gerotan indarro lingoa hartzen nahi da, txotxokara urte guztin, datorren urte udazkeneako izan dudan egitaran hau, horren guztian izan da urte guztikoa, eta iruditzen zain, ez da ilun horako egitaran horiek osatzen. Hortik arabituta baita ere aipatu nahiko nuke, baina ustez sagarrak behar izan garrantzia da Zurbilen. Baserrietan, horrek ekartzeko lotura ekoizpenakin, gero eta garrantzia dirua daka bertako sagarrakin egindako sagarduak, baina ez sagardu bakarrik, baizik eta muztiluak, kooperatibak behar dakan enpresak, Zurbilgo Sagaztiak enpresak egiten dituen muztiluak, dultziak, etorkizun handia dago, hemen akabu nahi Euskal Sagardoarekin, azkeneko urtetan nire ustez sagardoen mundu bertatu dago gauzaik importantenan sortu da, eta da behin gozera patratezko izan dena, eta horre ate asko egin zitu. Ja daudeako Zurbilen, zei sagardoteekin, beste egiten postu, baina postu morto bada ona, eta horri aukerak zabaltzen diskutio baitik eta gehiago sagarran mundu hori. Eta sagardoan kultura, zer esan, azkenean kultura badago, ez da sektore ekonomiko soil bat, baizik eta bertako pentsaia kultura bat idorta, bertako kiurakin, bertako hemengo sagardoa ez da inun egiten, horri
gauza dauden udazken honetan. Lehen aipatu dutena, Sagardoa ikastaroko azken proiektuetan bila izango da batian hementxe bertan. Ilan 23 izango da Sagastilu horretaneko bigarren bertso ekitaldia. Orduan, bertsolarekin Oriane Guaran eta Antoni Geraniakin ingo dugu ekitaldi bat Sagastitan barrena. Bai Sagasti kultura, bai Sagasti historia eta barre esplikatuz, baina bertsoekin girotuko. Eta gero, bertso bazkari izango da, gero, Sagarra erakusketa bat jarriko da baita hogeita marra zurtegiko erakusle parian, irikita da horien, baina baita itxita da horien ere kanpotik ikusteko modukoa. Gero, Usurbil eta Sagardua historian zehar lotzen duen izan dire ustez oso interesgarri bat antolatu da hogeita bosteako, Sagarra alderdi historian horiekin. Honek horia erretioan inguruko nire ustez historialari garrantzitsuna da, bai gontziolatan, bai bertako basoan kudeaketan, eta baita ere Sagardoan historian. Gero, Sagar dastaketa bat izango da, hogeita zeinean, zutegin baita ere, orduan bertan Sagarrak dastatzeko aukera egongo da, eta ikusteko zenbat Sagar mota dazkaun, eta Sagarriek gero Sagar motan zer eragina daken, eta hogeita zazpilean, Sagarrari sukaldea dario ekitaldia ingo da, aintzagan, eta bertan, mugaritzeko ikerketa eta innovazio sukaldari arduraduna izan Dani Lasak eman dugu, Sagarrari buruzko masterclass bat, Sagarraki, bai Sagarrarria produktu bezala, baina baita ere Sagarran ondoriko guztik bat diala, oskinak diala, Sagarruak, eta nire ustez oso interesgarria. Gero baita ere, hogeita zortzilean izango da Sagardoa bidegile dokumentala proiektatuko da zutegi. Eta gero aurten baita ere, ekitaldi hori, hartzeko garrantzia ematen dion, ekitaldi sortu hori, garrantzia ematen dion, beste ekitaldi bat izan. Eta da, Euskal Herriko laugarren Sagardo txapelketan finala bertan jokatuko. Izan dela, bertan, afaltzea puntatzen denak, horretik final horrekotan aukeratu dian Euskal Herri guztiko 12 Sagardo honenak edo aukeratu dianak, zerbituko dira, bertako produktuekin egindako afari batekin batea, eta afaltzen dutenak, bere izan dute botu emateko aukera eta bere aukeratu dute, bateko Sagardo honenak. Eta gero, azaruan eta txokoaldeko txalaparta txokoekin karlanean, txalaparta Sagardua bat, antolatu da. Honekin azpimarratu nahi dena da txalaparta